eta ongi etorri bai gogirat. Mundu globalizatu untan badugu elgarren arteko laguntzaren beharra. Bururatu aintzin, nahi nuke goraintzi bero bat igorri Jean-Michel Larrezketeri, badakit zetzela hor izaiten ahal egun, baina ez dut dudarik plazerrekin egonen zela gure artean. Egizue lan eta pasatu ezazue egun goxo bat gure baigurri politan. Iguzkia hor dugu, ere lagun, mil esker. Proiektu horren barruan gaude, gaurko ekitaldia hor dago antolatuta, eta gaurko galdera edo gaia izango da diasporaren gaia. Eta dinamikak normalean egiten dugu horrela. Etortzen da, konbidatzen dugu persona bat, gai horren inguruan bere agerpen estrukturatu bat egitea, eta gero horren inguruan, egunan zehar, egin dut dugu guren artean bilerak eta ausnarketak eta eztabaidak eta egunaren bukaeran, aterako dugu pixka bat destilatu bat horrena, eta gaurko bilerak ematen duen hori pixka bat formalizatuta ez. Lehenengo eta behin, diasporari buruz hitz egitea nik uste dut ez dela ez zuzena, baizik eta diasporak, diasporei buruz. Diaspora guztiak ikusten ditula gauza berbera. Eta geureka berdina izan da, ulertzen ditula gauzantzekoak. Orduan, lotu egin behar dugu. Lotu egin behar dugu. Gauza guztioiek, diaspora guztiak, bide propioa eukiteko.